Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean Argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Aixi, zuk uste duzu podcast hau kaleratzen denerako Irango gerra amaituta egongo dela? Amaituta. Bai. Bueno, kapitalismoaren amairarekin batera gutxi gorara, bai. Hoy el viento sopla más de lo normal, las olas intentando salirse del mar. El cielo es gris y tú no lo podrás cambiar. Mira hacia lo lejos, busca otro lugar. Y 100 gaviotas, ¿dónde irán? ¿Dónde irán? Zatarra da guerra, Bai. Zatarra da guerra, ez da. Horretan nik uste doztasun handia lor dezakegula gure entzulei galdetuz gero. Eta bake aldiz, bakea dena ondo, ez? Gauza hona dela esateko adoz akordia lor genezake, gauza hona dela esateko. Edo bentsatoria politiko guzizena dena, naiz ta burua pizkat altzatzen badugu, eta ingurura tormuzera zoinez gero, en fin. Beraz gaurko saioan gerra eta bakea elkartzen diren une berezioi buruz hitz egingo dugu. Gerra noiz amaitzen den, baina zehazki. Zer egun, ze ordu eta ze minututan, momentu horretaz. Eta horrek, adibidez, ordutxo batzu lusatzeak, ekar dezaken, zuk azalduko diguz. Bai, eta hori azaltzeko lehenengo Vietnamera joko dugu. Edo besan da Parisera. Bai. Baina Vietnamgo gerrari buruz hitz egingo dugu. Gerrak beti bukatzen dira Europan. Hasi ez, Bai. Hasi azten dira haiek, jende arraroa. Eta gero hemen bakea, ez da? Bai. Eta kasu honetan, 1973ko urtarrilaren 27an, Vietnamgo gerraren amaiera ofiziala, ez praktikan ja beste kontu bada, hori, gerraren amaiera ofiziala ekarriko zuen bake akordioak sinatu zituzten, Parisen esan bezala, eta negoziazio mai biribilaren inguruan 4 alde bildu ziren, Estatu Batuak, Vietnamgo Errepublika, edo Ego Vietnam, Vietnamgo Errepublika Demokratikoa, hau da, Ipar Vietnam, eta Vietnamgo Askapanerako Fronte Nazionala, edo ez izen ezagunagoa, Vietcong, ez? Baina esan behar da, hori, bake akordioietara iristeko oso bideruzea egin behar izan zutela, ja 1975an Lyndon Johnson orduko Estatu Batuetako presidenteak adierazi zuen prest zeudela negoziatzen hasteko. Baina presa handirik ez zeukaten nonbait, ze 3 urte geroago hasi ziren negoziatzen ez. Negoziazioak zein hiritan egingo zituzten erabakitzen. Bai. Garrantzitsua da, Geneva, jarri zuten mai gainean, Suitza, baino, agian, Suitza neutrala tipiko egia, ez? Eta... Ez daka epik handirik. Hori da. Eta orduan, Phnom Penh, Kambodiako hiriburua... behin genozidiotik genozidioa junda, ez? Baina hori ere, baztertu egin zuten. Agian ekialde egizegon, ez? Bai. Varsovia. Polonia. Hotza eta komunismoa ere egite zuten garai hartan, eta agian alde guztiak horrekin ados, ez? Eta azkenean, Parisera... Horrez daude lerratuta inoiz. Eta beti, edozin aitzakirekin Paris bisitatzea, ez? Louvren. Louvren ez, baina beste nahiko jauregi eder batean egin zuten. Zehazki, Majestic hotelean egitea erabaki zuten. Yeah, my drum has got a swinging beat. Everything is moving, people. Here's your chance. It's time for you to do this dance. It's the majestic, the majestic. Do it. The
majestic. Yeah, that's great. Come on, everybody, take a tip from me. They even got my message down in Waikiki. I'll grab your... Eta utziko diazue iruzkin bat egiten, hotel honi buruz, gaur egun hotela da, beste izen badauka bain, de Peninsula dauka izena, hotelak. De Peninsula? De Peninsula, bai. Asiar kate batek erosi zuen, 2007an uste dut. Eta, baina aurretik beste izen bat izan zuen, Gaztelako Jauregia. Bai. Euskaldun bat jarrita. Ez. Berez, Basilieski jatorrian, Basilieski erekin edo ditzen zitzaion, ze Alexander Basilieski errusiarrak erekiara zizuen, 1864ean, eta handikan laburtera, Isabel Bigarna, Espainiakoak, Espainiatik alde inbar izan zuen, erbesteratuta, ez, gloriosa izanako irautzak, ez, bultzatuta. Zer zain gozun horrek? Eta Isabel gaixoak, ez, nora ezean, ez noa joan, eta Parisen hartu zuten bi lagun. Bi lagun, bos izarretako hotel bazekaten bi lagun, ez? Hauek zeukaten azan hotelak baino gehiago, Napoleon hirugarrena, eta bere emazte Eugenia de Montijo, Espainiarrak, hartu zuten, ez, Parisen, eta, karo, ez, bizitzeko txoko baten bila edo, esan zioten, adibidez, Basilieski, ez, eraikina, etxetxo hori, libre zutela, eta, berehala Isabel Bigarrenak, ez, bere izerdiz, bere lango gorraz bidutako diru apurrarekin, etxe hori erostea lortu zuen. Erostea. Eta Gaztelako Jauregia izena jarri zion, herrimina, ez, eta sufrimendua pixka bat nolabait ere arintzeko. Erreginak ez dira oso lokatzeko zaleak, ez? Ez. Nasita, ez? Hipoteka erraz gainetik entzen duten, ez? Hori da. Eta ikusteko zema sufritu zuen eta ez, eta ze baldintzak askarretan bizi izan zen hilarte, erbestean, Parisen. Atzo sartu nintzen ikustera, gaur egun de Peninsula hotelak ze prezio daukan gainera, ez, oporren atarian gaudenez, ez publiko guztientzako proposamen bat egiten dizuet, eta da, gela merkeenak, gaur, hau da, astegun batean, lanegun batean, asteburuan ez eta ez da temporada altu ere ez da, 2.200 euro merkeenak. Gero, maila hartaineko suite batek, 4.000, eta hotelak badauka telatuan beste suite bat, nagusia eta horrek 8.000 eurotik gora, gaua. 8.000 pau. Bai. Bueno. 224 gela bakarrik ditu, hotelak, beraz ikusten dugu hori, monarkiak, ez, zema sufritzen duen. Urteko iaia gela bat. Hori da. Urteko egun bakoitzeko. Hori da, bai. Zaspertzeko, Isabel. Ni pensatu nahi nekatuko zela alde bat bestera hiltzen, eta... Baina ez aldituzte eramaten eskuto baten baina lau lagun. Asterix asko irakurri ez zu. Bai. Kontua da, 1993an, ez, hotela orduan uste dut gobernuaren esku zegoela. Bigarren Mundu Gerraian naziak ere hori aukeratu zuten bere operazio zentro bezala. Hori ere bai? Horiek ere gusto oso apala izan dute beti. Kontua da, hori, azkenean aukeratu zutela Paris, Siria, bake konferentziarako, eta Majestic hotela ez, bake konferentzia ez, bake akordioak, itxuroso eta glamuroso batzuk geratzen zaizkizu. Eta behin tokia aukeratuta, hurrengo puntua adosteari ekin zioten. Eta negoziazio mailaren forma erabaki bertzuten. Forma literalki, ez maikide, ez, forma, hau da. Maia. Altzaria, bai. Eta ia 3 hilabete behar izan zituzten, nolako altzaria erabiliko zuten erabakitzeko. 10 aste uste dut izan zirela. Adosteko nolako maila izan behar zuen. Esan behar da, 4 alde aipatu ditugu hasieran, ez? Baina, Vietnamgo gerran 2 alde zeudela, ez? Alde batetik, Estatu Batuak eta Hego Vietnam, ez? Eta bestetik, Ipar Vietnam eta Vietcong, ez? Egia da, adibidez, Sobietar Batasunak eta Txinak Ipar Vietnamen alde egin zutela, baina Parisen, ez? Negoziazio mailan eseri zen atzerriko potentzia bakarra
Estatu Batuak izan zirela. Nola ez ba? Bai. Eta Ipar Vietnamko bi aldeek, ez, Vietcong eta Ipar Vietnamek mai karratu baten alde egin zuten, hasieran. Ze klasikoa. Lau alde dira, lau alde berdin, dauzka karratu batek. Funtzionala, komunismoa beti funtzional izan da. Eta berdintasuna gainera, ez? Hori ba. Adirazten du horrek. Baina Estatu Batuek eta Hego Vietnamek ez zioten Vietcongi aukera hori eman nahi, ez? Ez zuten hori, berdintasun hori ez bermatu nahi, eta mai laukizuzenaren alde egin zuten. Ez, jerarkia markatu nahian. Hau da, beraiek alde luzeetan eta Ipar Vietnamekoak alde laburretan. Bi lehen proposamenak bazertu zituzten, eta pentsatzen zuten, adibidez, mairik ez jartzea. Kanpin den da baten. Ez zen bat ere praktikoa hori, ez? Besteak beste dokumentuak manejatzeko, imaginatu zekusidade, ez? Gainera, etzen, garai analogikoan, zenba paper eta zenba kontu... Ez da honor iPadik. Hori da. Eta baita ere, beste proposamen bat egin zuten, erditik bitan banatutako mai biribil bat jartzea. Edo, beste modu bat esan da, zirkulo erdiaren forma zuten bi mai jartzea. Baina, ze bakea lortu nahi duzu, aurrena mai bazuntxitzen baduzu. Horrek adirazten du ze gogo zeukaten benetan, ez? Gerra bukatzeko. Mai gaixua. Bai. Eta modu hortan, ez? Maia borobila izan da, parte hartzaileen berdintasuna bermatuko zen, eta baina bi banduen arteko bereizketa ere, ez? Nabarmen geratuko zen. Eta azkenean, Sobietarren aholkuari jarraituz, lekua zioten utzi mailan, baina aholkuari, ez? Altzari... Hortako bai, hitza mazioten. Ezagik, Suediarri ere, ez? Zeukaten galdetzea adibidez, Ikea ez da Suediarra? Horreatik dia. Horreatik. Ez, kasu honetan, Sobietarren aholkuari jarraitu zioten, eta 1979ko urtarrilaren 16an hartu zuten erabakia. Mai biribil zabal bat erabiliko zuten, batetik, 5 metroko maitzarra. 5 metro, Errez esaten da. Baina alboetan beste mai bana izango zuten, bi aldeetako bakoitzak, laguntza moduan edo, aritzeko. Langile batzuk hor jarrita hor pikatzen. Bai, hori da, bai. Oda, 10 aste, hortarako. Bai. 3 urte lekua erabakitzeko, 10 aste, maia. Bai. Ondo. Baina bestelako xetasun batzuk ere oso importanteak, eztabaidatzea geratzen zitzaion oraindik, adibidez maitapizaren kolorea. Azkenean berde aukeratu zuten, ez dakiz zergatik, baina argazkitan, ez, koloretako argazki batzuk badaude, eta hor ikusten da behar dea zela, eta nik hartzen dio titxura pixka bat, ez dakit, karta, ez, partida edo... Tapetea. Bai, tapetea, hori da. Eta gainera, hutsontziz beteta, ikusten da argazkietan. Así que horrek... hartan politiko gizuzten azan hori. Bai, poker timba baten itxura izan zezake, bake konferentzia bat baino gehiago, baino, bai. Gero jarri barreko banderak eta ikurrak, ez? Alde bakoitzak zer jarri zezakeen. Horrek tirabira asko sortu zituenez, azkenean ezer ez jartzea erabaki zuten. Eta nik imaginatu nahi dut, Estatu Batutako ordezkaria, hori ez, debekatzen diotela Estatuko bandera eramatea, ez dakit, igual galtzerdietan eramango zuen, ze horiek ez paute bandera dozin lekutan jartzen, buruak ez da egiten die. Bai, espainola bezala eskumuturretan, ez? Bai, hori da, bai. Galtzetin edan. Edo poloetan. Polo. Poloetako lepo... Espaino polo. Bai. Eta bestea, aretorako sarbideak, ere erabaki behar zituzten. Zergatik, sarbide bakarrera bilezkero, dana batera ez ziren sartuko. Aberia, elkarrikutu behar duten. Ez da hor ataskoa sortuko zen. Yeah. Elkarrikutu ez, baina dana batera ez ziren sartzen, batzuk aurretik, besteak atzetik, horrek ere, beste jerarkia bat, beste ez, menpekotasun, nagusitasun, hori ez, harreman bat sortzen zuenez, azkenean, hainbat atetatik sartzea erabaki zuten, dana batera sartzeko. Osongi. Bai. Orduan, soilik esan dugu, maila aukeratzeko 10 aste erabiltzituztela. Lyndon Johnsonek negoziatzeko prest zegoenetik 8 urte pasa zirela, ez? Bako akordioa lortu arte. Baina eske bakarrik 10 asteetan eta beste guztietan jakina gerrak aurrera jarraitu zuen. Eta
milaka hildako sortu zituen horrek, ez? Baina esan behar da, esan dugu hori ez, 79an hasi zirela negoziatzen, 73an bake akordioa lortu zutela, baino jakina denez, Parisko bake akordioak praktikan gerraren amaiera ez zuten eragin, ez? Esan nahi, 75 arte gerratzen bukatuko. Bai. Eta horrek esan nahi du, biktimen kopuruak handitzen jarraitu zuela. Bai. Baina esan bezala, ofizialki behintzat, Estatu Batuetako tropak 1973ko martxoan hasi ziren erretiratzen. Baina oso mantxo erretiratu ziren. Badakizu jende hori, ez dakito, parrandan edo, ez, esaten duna bai joala, bai azkena eta bai joa. Eta gero esan ajuten, hori egin zuten, baina beste maila batean, eta hori, 2 urte pasazituzten, esaten ez, bai, banoa, baina joan ziren... Bai, azkenean ipar biendamek behar duta, ez? Tabernatik bota zituztelako. Hori da, musika kendu. Eta... Bustanan katartean sartu. Bai, hori da. Eta musika kentzearen kasu honetan izan zen, 1975ko apirilaren bostean, ezakiz egunetan izan zen zehazki. Saigoneko Estatu Batuako enbaixada erori zen. Hau da, azkenean, Estatu Batuek gerra galdu zuten. Ez? Guztira 58.000 gora soldatu Estatu Batuar hil ziren, eta 300.000 zauritutik gora izan ziren, eta hori izan zen Estatu Batuentzat Bigarren Mundu Gerraz geroztik gatazka batean izandako baja kopuru handiena. Estatu Batuek gerra geldu, baino igual ezin esan Vietnamek behintzat gerra irabazi zuenik, ze alde bateko, hegoaldeko naiz iparraldeko militarrak eta zibilak batuta 3 milioitik gora Vietnamdar hil ziren. Euskal Herri oso bat. Bai, eta 10 milioi errefuxiatu eragin, ez? Hori ere askotan. Eta gero hondamendi ekologikoa, ez? Bai. Gerra kimikoa, ez? Agente laranjarekin adibidez, Bai. Lurra suntzi zuten, eta oraindikan biktima kopurua ere 50 urte eta gero, handitzen ari da horren ondorioz, ez? Baina, ezinbestekoa zen nonbait, ez? Hainbeste milioi hildako eragin zituen gatazka batean, mahai baten forma, ez? Aukeratzen 3 hilabete ematea. Itxura altxua. Bai, azkenean, hasieran esan duguna, ez? Azkenean, hainbeste hildako eta hainbeste sufrimendu eragiten duen gerra batean, gatazka aste batzuk, egun batzuk, edo ordu gutxi batzuk luzatzeak, oso ondorio larriak ekartzen ditu. Eta, hori ez, Vietnamgo negoziazio mailaren adibidearen ondoren, beste adibidea jarriko dugu, eta Lehen Mundu Gerraren amaieran gertatutakoa kontatuko dugu. Bai. Horre ere batzuk hil ziren, Bai, ez dakit 22 milioi artean ikusi dute dagoela biktima kopurua. Ez dago ezki, Ez. Gehiago zehatu izan badira, gehiago lortuko zuketen, Hori bai, egia da. Bigarren Mundu Gerran, ez? 40 eta 100 milioi artean esaten dute dagoela kopurua, beraz. Bai. Bigarren goan ja ikasita joan ziren. Bai, eta armamentuak ere lagundu ziren, ez? Bai, eta hostia txarragoa. Hori da. Orduan hori, Lehen Mundu Gerra zehazki bukatu zen 1918ko azaroaren 11ako goizeko 11etan. Eta batera bukatu zen fronte guztietan, besteak beste fronte ezagunenetakoa den Ardenetan. Ardennais pour un jour, Ardennais pour toujours, m'a dit ma mère.
Moi je l'ai transmis à mes filles. J'aime tellement les Ardennes que jamais je déménage. Je mourrai ici, c'est écrit depuis mon plus jeune âge. Né à Villers-Semeuse, j'ai grandi à Revin. Je connais du peuple par ici, dans les grandes villes, les patelins. J'ai des potes à Givet, à fumer, à Fépin. J'en ai même à Anchamp, Vireux-Walleran et Molin. Je connais les gens de Rocroi, Monthermé et Sedan. En passant par Vouziers, Rethel et Carignan. Les habitants de Viviers, Vrigne-au-Bois et de Douzy. Et Barny, Monthermé, nous ont vu les bonnies. Allez viens, je t'emmène dans nos Ardennes. Viens, je t'emmène. Allez viens dans nos Ardennes. Allez viens, je t'emmène. Hor komeni erlojuak ondo, Bai. ez? Orduan izatea. Eta Ardenetako frontera jongo gera, abestian aipatzen duen Brin udalerrira zehazki, Mos ibaiaren bailaran dago herri hori, eta egun hartan, goiz hartan, Frantziar armadako 163. Infanteria divisioak oraindik Alemaniaren aurka borrokan jarraitzen zuen, eta Henri Gurot generalaren aginduak betez, divisioak Mosa ibaia zeharkatu zuen, Janeton Alemaniaren elite unitateari erasotzeko prest. Diotenez oso egun ezea, hotza eta lainotxua zen, eta lehen bajak ja ibaian itota intziren. Nik hor baja hartuko nun katarro gatiko. Bai. Ez? Horiek egongo ziren bai, ez? Hori, egunen batean igual itzein berdu podcast honetan, hortaz, lehenengo mundu gerran, prostituta garestienak eta soldaduek gehien bilatzen dituztenak, ziren gaixo zeudenak, horrela, gaixotzeko eta frontera azkuteko. Bai. Beritu. Eta uste, ja... bakarrik ezin da gaixotu pertsona. Eta prostituten zerbitzuak zehatu gabe, prostitutak hasi zirela, beren zerbitzuak emateaz gain, baita ere, beren mukiak eta olako gauzak saltzen, gaixotasuna kutsatzeko. Tain zuzen ere horregatik, gizakiak ez du beste zer behar, bere burua desagertzeko mundu. Hori da. Esan dugu, ja, itota hiltzirela batzuk ibaian, eta laino itxu hori barriatzen hasi zenean, alemaniarrak izan ziren, metraiadoren bidez, frantziarrak hiltzen lehenak. Frantziar artilleriak berehala erantzun zuen, eta lehen mundu gerra etenaraziko zuen armistizioa indarrean jarri bitartean, usatu zen gatazka hori, ez? Amaika arte? Bai, justo amaikak arte. Hala doztu zuten, bai. Zin zuten, Eta goizartako gatazka hortan, frantziarren bandoan ofizialki 81 hildako izan ziren, eta denetan azkena, Augusten Treguchon izan zen, ez? Hori datu hori ostea, txarrean atera zuten. Bai. Ez egon beharrik agian. Ez, ez da. Geratzea zuri zena, azken pringia bezala. Plaka batzu jarri dizkiote, eta orduan batzuk egin, eta orduan bai. Treguchon zen 40 urteko hartzain eta soinu jolea. Gainera. Oksitaniarra zen, bera. Gainera. Bai. Hartzain eta soinu jolea etxean. Bai. Gerran mezulari lanetan ibiltzen zen. Iturri batzuen arabera, 11 orden gutxitan, 10:45, hil zuten, beste iturri batzu diote 10:55, beraz, 5 gutxitan. Bai. Kontua da, hori, lehenengo mundu gerra ofizialki amaitu baino, minutu gutxi lehenago, joziotela tiroa, buruan jozioten. Eta gainera esan dugu, mezularia zela, Treguchonek bere unitateko gainerako kideak baino lehen jakin zuen bakea sinatuta zegoela. Bai, zentua du. Bai, eta beraz praktikan gerra amaitua zela. Eta hain justu, hil zutenean, mezu bat zeraman soinean, bere kapitainari emateko, eta euskeraz mezu horrek esate zuen, frantzesi idatzia zegoen, baina esate zuen gutxi bera, 11:00 bilera bat ez, denak bildu behar zutela, jane danak hartzeko edo, 11:00 11:00 egiteko bildu behar zutela. 11:00 ordua, zer eman? Bai. Hori da. Eta hori, ze aginteak, ez, imaginatzen dut izango zela generalak edo. Ospateko. Bai. Suetera ospatzeko, soldaduen artean zopa beroa banatuko zuen, ez? Bai.
barrena, sopaz berotu eta pozez ere berotuko zuten batzuk, baino... Bakeak zopa merezi du. Bai, ez dakit. Baino Trebuxo honek ez zuen aukera izan, zopa hori hartzeko. Ez. Eta, gure mezularia lehenago hiltzen. Jade Trebuxo. Stop, whoa, yes, wait a minute, Mr. Postman. Wait, Mr. Postman. Please, Mr. Postman, look and see. Oh, yeah. There's a letter in here. Please, Mr. Postman. Why's it taking such a long time? Oh, yeah. I'll need a key from that boy of mine. There must be some word today from my boyfriend so far away. Please, Mr. Postman, look and see if there's a letter for me. I've been standing here waiting, Mr. Postman, so patiently. Zer dio Trebuxonen omenez jarritako plakak? Plakak ezakit, baino bere hilarriak jartzen du azaroaren 10ean hiltzela. Eta badakigu azaroaren 11ean hiltzela, ez? Ja. Dirudienez, egun hartan hilako beste hainbat soldaduren eriotza data ere, egun bat aurreratu zuten. Zergatik, gintari militarrei, lotxa pixka sartu zitzaielako, ez? Eta ez zeuden oso harro, suetena adostu eta gero ere soldaduak atazkara eta hiltzera bidali izanaz. Ekizeman milioi hilda gero, bai. Oso keskatuta, keska horrek irango ziren, oize, sopak irango ziren, bete... Baina ez duk esan dezu, azkenekoak izateak ez du, ez? Ez. Ez oso itxura honik ematen. Kontua da armistizioa egun hortan bertan sinatu zela, goizeko 5 inguruan, eta hor ja gerraten ordez, esan zuten, guazen lokuluxka bat egitea, eta ja goizaldean, ez? Lasai zabalduko dugu horren berri, ez? Baina esan behar dugu ere, 2 egun lehenago, Alemaniarrak ja amore eman zutela negoziazioetan, eta praktikan erabakia hartuta zegoela, ez? Orduan zergatik ez lehenago jakinarazi. Burokrazia, ez? Azten badega esaten zergatik gerra lehenago ez amaitu, hortarako gerra ez hasi eta kitxo, ez? Baina horrelako jamarduretan, azkenean... Bai. Esan dugu Frantziarren bandoko azken baja militarra izan zela, Trebuxon, ez? Bera Frantziarra, ez? Oksidanera izan arren. Baina beste ejerzito batzutako beste kide batzuk beranduago ere hil ziren, esaten dute George Lawrence Price, Kanadarra, amekak 2 minutu gutxitan hil zela, eta Henry Ganser estatu batuarra minutu bat falta zela. Ya está. Hortan, ez? Seguro igual egunenago hil zela, baina estatu batuarra bakizu zelan. Azkenekoa. Guinness. Hori da. Baina Guinness errekorra seguraski galtzaileen aldean egongo zen, ezakigu galtzaileen aldeko azken hilakoaren izenik, baina Britainiar kapitain baten oharren arabera, 11 eta 4 denetan, hau da. Hori guztua zitxo, no? Hor zegoen ametralladoraekin, ez? Bai, eta hori da, soldadu aleman bat hil zuten, anonimoa, ez dakigu zintzen, baina ametralladorarekin, zuk esan bezala. Bai. Eta esan bezala 1918ko azaroaren 11ko goizartan, lehen mundu gerraren azken ordu horietan, hau da, bakea sinatu zenetik jakinara zen arte ez, hau da, 5 amaiketara, 6 ordu horietan, ofizialki 8.206 zauritu eta 2.728 hildako izan ziren ofizialki. Baina denak pojla patri. Hori da. Danak, Bai. Kontua da, ikusi dugu Frantziarre behintzat, ez? Azken hildako kopurua estaltzen saiatu zirela, ez? Eta pentsatzekoa da, benetako zifra asko handiagoa izango zela. Ja. Bai. Eta horrela bukatu zen gerra, lehenengo mundu gerra, eta horrela bukatzen dugu ere, gaur, aurtengo denboraldi ofiziala behintzat. Beto. Ez dakit, horre ministeriko hilarrian ez dakagulako hilarririko handi, baina Trebuxon hilarrian jarriko nun pizka katxonda baliz bera. Ia gutxigatik ez nago hemen. Hori da. Balioz ezaken, ez? Bai. Baina gu hemen egongo bera. Ez? Zu ez dakit, ni behintzat udaran
Bueno, ni udaren egongo naiz. Aterkerian. Trumpekin batera Floridan. Golfean jolasten. Baino eta biok itzuliko gara gure Summer Editionarekin. Osondo. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.